Keixo, hementxe gaude beste saio batean Espaloian Koskaren denboraldiko 3. saioan bueltatu gara Irrintzi Dorrera eta gaurkoan goizean grabatzen dugun lehenengo saioa aspalditik. Igor, zer modu zaude, aspaldi? Elkar ikusi gabe ere, Kaixo. Gaurkoan, 3-4 gonbidatu ekarri ditugu oso bereziak eta zaila egin zaite esan hau prestatzea pila bat gai daudelako hitz egiteko. 2011an sortu zen talde bat ekarri dulako Irrintzi Dorreko tontorrera, baina Espaloian Koskan beti saiatzen garen ez gai baten inguruan hitz egiten zehazki, azkenean turren inguruan, biren inguruan, bidaiatzearen inguruan, Euskal Herritik ihes egitearen inguruan hitz egingo dugu gaurkoan, Mungia, Tolosa, baitere ezta, eta Bilboko kidea dauzkan talde batekin belakorekin. Zer modu zaudete, Lander, Josu, Lore, Euro Martin. Eta zamara dago Kris baitere bestaldean dagoela, baina ez du saioan atera nahi. Bere pribazitatea mantendu nahi du, así que hortan utziko dugu. Jode, aurreko bi saiotan elkarrizketatu bana ekarri ditu eta gaurkoan bete dugu estudioa, ongi. Zuek ongi zaudete ere? Bai? Mi esker etortzatik Espaloian Koskara eta Euskal Herria Irratira. Eta, esan dudan bezala, 2011an abiatu zuen ibilbidea ez dakiten saiatzen edo, zenbat urte zen eukaten orduan? Gitxi, Oindeko danaren erdie, kasi. Bai, 16 urte, oinago eta mardekotez. Así que, erraz ginen, adingabeak ginen, eta eskendun jakine ze izango zen belako edo nondik eta nora, oso ibilbide politxeuki dut, ondo pasadu. Eta 2013an ateratzen duten zuen lehenengo diskak orezpanago, eurie. Eta ordutik jarraian hasi zineten kontzertuak toki batean edo bestean ematen, karreteran, hegazkinetan inkluso, esango nuke ez. Ja 2013 aldera hasi zineten Euskal Herritik kanpo jotzen, nazioartean, Europan baitere, igual. Enaz gogoratzen. Abioietan igual oindik ez, baina furgo asko hasi ginula, eta nik guatzen ez, lehenengo kontzertu Euskal Herritik kanpo, Zaragoza baten edo Barcelona, Madrid, ez dakit oso ondo zein izan zen. Zarautz lehenengoa segurantzean. Zarautz. Euskal Herritik kanpo. Ez Madrilekoren bat... Madrid, Barcelona, nik uste mitikoa izaten dela, lehenengo Madrid eta Barcelona ez. Eta Zaragozare hortik zehon. Gure kasuan justu izan zen Segovia lehenengoa. Segovia. Lehenengoa izan zen. Akuedukto ikusten. Total. Eta Espainiatik kanpo, zein izan da lehenengoa? Igual 2014, Edimburgo, edo hain naiz tripla botatzen kristona. Ez que ez naz gogoratzen. Horren beste egazkinek gorroto dugu, hori esan behar dugu. Bai. Eta garai hortan, hasi zinetenean lehenengo lana atera bezain pronto furgoneta hartzen eta guzti, zer zen ukaten buruan? Sekulako ospea irabazi zenutelako garai hortan egun batetik bestera, eta galdetu nahi nizuen, ezer ez mugitzetik batean hainbeste furgoneta hartu, bidaiatu, etxetik kanpo asteburua pasata guzti horrekin zer pasatzen zitzaizuen burutik? Zer espero zenuten edo ze zenukaten buruan, ze itxaropen edo ze ostia? Nik uste ez ginela konstiente edo eskendun buruen hori ospea eta horrek eusek. Nik bizi izen daten moduen niretzako izen da ez dakite bide naturala edo esan izen olan bapatean edo nik ez nagoen sentidu izen zala bapatean atope pilo bat bidai, izen zen como apurke, ona eta apurke, gero eta bidai gehiago, baina hori progresiboki. Orduen ez nagoen sentidu olan golperik edo. Eta aparte lagunek gara gure artean, Josu nire nebea da, orduen familia eta lagunek asenoa hortik bidaian, de puta madre. Baina hasieratik hasi zineten Euskal Herritik kanpo jotzen baitere eta horri ningunan ere, pila bat taldeek ere haren zirkuitoa gehien bat Euskal Herrian erikitzen dutelako eta zuena izan zen zuzenean bai Euskal Herrian eta bai Euskal Herritik kanpo jotzea eta horrek ere suposatu behar du. Niretzat, esaten duzu
progresiba izan zela, baino, Ja. badaude beste progresio Ja, batzuk ja. asko zeleunagoa direnak, zuenak, baino. Karo, ez gendun ezagutzen beste Ja, erarik, beste ez da beste modurik, eta ganera badinotzut 16 urte, ez dakit, niretzako izen zan, zeuzer normala, bai, igual ez da normalena, baina ez neuen pentseu hau ez dakit zelan azaldu. Gazteak ginen, eta holan etorri zan, eta bai, Jesu. Kanpotik eta barrutik ere desberdin ikusten da, ez? Nik uste igual kanpotik haunditu iten dela asuntoa, eta barrutik da azkenen Madrideaz jotzea ez nakera. Osea, ez dakit, daudela 50 pertsona milagroz baldin badaude, eta Barcelonan ere olako, eta gero kanpotik ematen da, ostra, Madrid eta Barcelona, grupo internacional, ez? Eta igual barrutik ez da hain haundi ikusten, ez dakit. Bai, eta hori, eta kontu da, lehenengo irrati baten agertu ginen Radio 3-en. Ja. Gaztea baino dela, Euskadi irratia baino lehen hau, eta horrek be, bai, bueno, itxen deu, emoten deu, Euskal Herrian ikusten da, estatu mailan edo entzuten dan talde bat dela belako. Eta gero ganera, bapatean irabazten dugu Gaztea marketalaiak eta horrek be oi hartzuna deko, baina berez ez da hainbesterako, bueno, zenbat taldek irabazi da Gaztea marketalaiak eta, bueno, ez da... Urtean batek. Urtean batek, eta ondo, eta askok jarraitu dabe, eta bai, oi hartzun apurbet deko, baina ez da hainbesterako be, eta hori, gero landarrek dino, zer entzuten dan kanpoan... Magnifikatzen da dena. Magnifikatu ditzen da. Eta... Pentsa esken du lauki be, ez dugu inoiz euki holan kanta bat, bombazo bat izan dela, eta ez dugu igarri, bai bidai askoin, baina ez dugu igarri de repente, egun batetik bestera pilo bat publiko izatea kontzertu baten. Orduan, ez dugu somatu eurreko eguna, baino zerbaitain drastikamente diferentea. Orduan lorek dinona, guretzako bai izan dela naturala. Ez dugu bizi izan, hori, igual beste talde batek bizi aldeuena igual Euskal Herri mailan 7-8 urte jotzen gaztetxeetan eta de repente hasi irtetzen guk igual hasikeratik egin dugu hori. Bai, hori ez pentsa izan dela baldintza oberenetan eta ez dut hori buruan, baina aipatzen nuen hasieran pila bat galdera daudela zuei botatzeko, eta zuk aipatu duzun Radio 3eko hori Gaztea baino lehen edo adierazgarria da baitere, agian hasi zenutelako taldea, Euskal Herrian beste movida bat zegoen garaian, baina eta horrek ere hori dakar esango nuke. Baina bueno, ez gara sasi horietan sartuko ja, zabaltzen delako ja hitz egiteko eta zentratuko dugu pizkatxo bat horretan. Eta hasieratik zeintzuk izan dira zuek bidaiatzeko izan dituzuen moduak edo kontzertuak nazioartean lotzeko moduak, zuek hasieratik esaten duzue ez dakin non jotzea gustatuko litzaiguke eta hasten da managerra edo dena delakoa hori bilatzen edo alderantziz dator eta zuek esaten duzue venga aurrera edo. Bietara, ez da? Bai. Eske fase batzuk egon dira, hasiera baten hasi ginen, lagun batzuk zianakin eramatez egutera managementa disketxeare bazan, gero hori utzi genuen, eta egon zen fase bat nun guk lote genituen kontzertuan, nik guatzen naiz FNAC-eko garai horretan. Zirrioa sortu zenuten garaian edo... Hoi da. Bai, hori. Piskat lentxago, inkluso esango nizuke hor egon zen ilontzen 6 hilabete urte bateko tarte bat, nun guri irizte zitezkigun emailak, eta guk erantzun genuen, eta erantzute genuen, eta gero ja hasi ginen... oain arte gure managerra dana Sergiorekin, eta nik uste hasieran gure kriteria zela denari edo gehienari baietz esatea, ez? Nik uste hori dela normala talde askotan, eta zan, venga, guazen zarata itea, eta jotzea, eta oraindik katxe bat euki baino lehen, eta igual ja hau badaukagu eskatzen hastea, eta pixkanaka hor astezea, ez? Baina oraindik katxe bat euki gabe. Ez? Katxe finko bat duki gabe. Eta zeu zer duina zer zan, ez genuen zenbat urte egon gara miseria kobratzen gero. Nik beste talde bate izan dut, eta nire palo, hori zitiru gaitxik ez, hartzen zu apurbet zure lana edo zukitzen duzuna apurbat serioago. Eta, bai, ez, eta galdetu nahi nuen Sergio hori nola izten zaizkion proposamen horiek edo ez delako oso normala ere, ez dakin ondik deitzea edo... Ez que, garai horretan, hori esan duguna Josuke Radio 3-en agertu ginela,
Gero bebai beste leku batzutan irabazi genduen Rolling Stone grupo emergente saria orduen nik uste horrek izen baten moto dutzula edo hori Espainiatik jenteak entzuten duena irrati eta holan horregaitik nik uste dut jente azten dela bebai deika, ez dakit, Gero bebai bebeka laifen jo gendun gaztea maketa lehiaketa irabaztearren. Bueno, hori baina Sergio gaitxik dabil, eta igual Landerrek azaldu gure deuselan. Sergio be ezagutu gendun Landerrekin, bueno, azaldu zu, kandoain ikasi zenduna, eta ezagutu zendun Sergio, eta Sergiok berez badekoz, berak antolatu deuz festivalak, eta berak badekoz kontatu. Claro, agian, proposamenak baite dira Sergioren bitartez, tokiei esan ez, belako taldea dukagu, aizu eta, claro. Ez da politxa, nik ezin nuen Josu kasatu bezala, andoainen produkzioa, bueno, da, pues producción de eventos, cine, televisión, eta ya ez dakize falta bodas. Eta, o sea, organizo lo que me pongas. Eta, Sergio hori botanion, haizu, ikusi nun musika, eta behak ituzun Kutxa Kultur Festivala, eta Donostin, kriston kontzertu pila, eta praktikak egiteko. Eta behin ja 6 hilabete horre onda, esan nion, gu gauden justo momentu hortan, gu eramaten ari ginela, belako managementa gu ginean, disketxa gu ginean, dena ginean. Eta berak logikamente taldea ezagutzen zuen. Berak ezagutzen zuen, gainean egin sentiten nola Fermin Muguruzak zerbait esan ziola. Beha ja entzun zuen, eta beretzako ere izan zen, kanbio modukoa, bera pasazan, Benitu Lertxundiren managera izatetik, eta, igual beste musika ere mutan egotetik, de repente gustatu zitzaion, belako pila bat, egin genuen berarekin bilera bat, feelinga zeon, ez dakit, eta orduan hasi zan bizkat, Lorek esan duna, ja hitzeite zan, ez? Guretaz, Radio 3. Amen baino lehen, kontestua jartzatik. Amen baino lehen, justo hori. 2014, 13 ukera hasi ginen Sergiokin, hori, Radio 3, Rolling Stone, ja bazuden gauza batzuk, edo Rolling Stone igual ja izan zan Sergiokin, naste bizkat, baina bueno. Krisek daki, Kris egon zan Madrilen, ze urtetan izan zan hori, Kris? Bai. 2014. Justo Sergiokin hasita, tengo que Sergiokin ninen lehenengo kontzertua izan zala, jazaldia, Donostin, Elvis Costellorekin. Bai. Wow. Elvis Costelloren... Hori agertzen da Wikipedian, de hecho, Elvis Costellorekin jo duzuela, bai. Hori izan zen Sergioren karta de presentación. Serio? Zurriolan eta ondartza hola beteta eta horla hasi ginen. Horren, Lorek esan duna, Sergiok jasozun pixka gu egon ginen egiten urte pare batetan, eta gero beak gehitu zion, badala tipo bat daukana kriston esperientzia pila, jente asko ezautzen du, eta nik uste bere helburua izan zen, guri jartzea Espainia mailako festivaletan, zeinan Murtzian SOS 4.8, oain gero beste izan bada Warm Up ustetzala, Decode, ez dakizer, de repente, eta nik uste bere estrategia izan zela, festivalak, atope, eta Espainia mailan hazi, ez? Bai, esagutzera moteko hortik. Bai. Holako zuze. Igor, baimena ematen badiazu, entzungo dugu abestitxo bat gure artean pribaton hitz egiteko. Ez. RMFC adibidez. ¿Ez dauka? Pues ya está, hori jarriko dugu, perfecto. Jarriko dugu... I'm a far away traveler. I travel alone, searching in the mist for what I know exists for me out there. Solitary awaits me out there. I know she
before these tunes, before they made the pyramids. Hemen txari gara ja pribatuan landerri daukan memoria asko baloratzen. Gauza batutarako, Bueno, gaur behar direnen gauzetarako, bai. Eta behin guzti hau argituta, egaletu nahi nizuen baitere ja estatu mailan jo izana ikusi dut azken biran adibidez Manchesterera joan zaretela ere, ez? Okrespanago. Bai. Eta, Salinas eta biok Manchester pila maite dugu eta beti pentsatu izan dugu, guazen Manchesterrera, han izan diren talde guztiak, pixka bat, ez dakit, idolatratuz eta guazen beraie jaio diren tokira, ez dakit zer den zuentzat, asko maite duzuen taldeen sorterrira edo iretara joatea, ez dakit tokiren bat idolatratuta izan duzuen momenturen batean joan baino lehen, gerora joan eta ikusi ostia ze guapo, kontrakoa edo ze izan da maite dituzuen edo urrunetik maite zen dituzten talde, herri horietara joatea. Bueno, lehenik eta behin, nik uste Chris beste aldean da, eta Chris Tabiok idolotratu dugun lehenengoa izan da Bilboko kafe antzokia. Hor botetan genduzelako juergak eta hori, mitiko ikasleen eguenetan, ostegunetan amaitzen genuen, eta kontzertuak ikusi ere, eta behin hemen jotzea izango zen, eta gero etxan jote alez, ez? Antzokian mundu guztia jo dugu, eta etxan moduen sentitzen zara. Gero, hori, kanpora adi, honetaz eguz berbetan, bidaiak eta, adibidez, hori, zuk esan zuen Manchester edo, erresuma batua berez, bere osotasunean, ikusten dozuz, taldeen, hango musika taldeen argazkiak eta garaikoak eta bideoak eta adreilu hori, edifizioak eta guzti hori, estatu batutara joatalez eta guztiak ematen dugu pelikula bat, imaginarioa sartuta dekogulako pelikulatan ikusi dugunetik. Orduenan bardin, han egoteak, hango garito baten joteak, Liverpoolen egon ginenean, eta lehenengo, eta hori Manchester, Eskoziara izan zen lehenengo, Irlara joan ginen lehenengoz, Edimburgora, eta eske guztia ikusten Edimburgon, derrepente egon ginen loiten, Traspoitin grabatu zen kalean. Eta guzti hori, ematen du pelikula baten zauzela, eta edo hori, ez dakit, eta behar bada bozkatu eukiko duzuz kontzertuan gau horretan, zu pozik zauz horrega, itxik, amez baten zauzelako. Ez dakit, igual pasada denpora askotan joan gara, eta ez dugu ikusten lehenengo egunean ikusten genduen moduen. Politxe da bultatzea eta batzutan hausnarketa itxea eta esatea, ez da erreza hona etortea eta zelau sortea. Nik uste dut hori denboraren poderioz hasten zarela baloratzen gauzak, talde batean zauden bitartean beti zaudelako atzokoa ahaztu eta biharkoa buruan izanik eta oso zaila da gelditu eta benetan baloran jartzea zer egin duzun, eta hori nik uste dut ez dakizen bat urtera arte ez dugula benetan jakingo, eta hortan hasiko gara hausnartzen ze hostia egin dugun gure bizitzan zehar eta flipatzen. Eta toki hauetan artean bisitatzeko aukera izan dituzue horietako batzuk, esan nahi dut kontzertuaz aparte eta batzutan bai. Eta egon da tokiren bat edo esan duzuena, hau, joder, pues Manchester adibidez. Ez que Salinas justo joan da oraintxe bertan Londresera eta esaten zuen, oso guapo, baina jendea doa hemen bezala bestituta, ez dago lako ezberdintasunik esaten zen, no hay skin, ez dago punki bat horrez, eta nik uste dut hori aspaldi ez dagoela, baina egon da tokiren bat zuek irudikatu duzuela modu baten eta gero guztiz ezberdin topatu duzuela? A ber, hiri handietan gertatzen da, Londres nik uste dut gitxien guztan jakuna. Beti Londresen beteta eukitzen dugu kontzertu, ze, batzen dabe Euskal Herriko, Estatu mailako jentea eta belako ezagutzen dauna, hangoak bertakoak bai, lokalak. Ikusten duzu ez dala, hiri europear bat dala. Dublinen egon, ez da gazez, egon garanok eta Dublin, Londres, badauz hiri erraldoi batzuk, esentzia galdu da bela, ez da gure gurasoen garaian, igual bidea etzen zeurien eta esentzia hau
eukitzen abazen tokiak, oin kale principalean, supermerkatu Zara bat hau, edo Massimo Dutti bat, edo lakoak hiriburu guztietan, eta gero, pues, ja igual eskinak eta punkiak ez dut topatzen, lehen topatzen zenduza moduen. Baina bai, hori beste leku batzutan, igual hainbeste izen ez tekien lekuetan, flipatu indugula. Bai. A ber, nik uste orokorrean danatan flipatu dugula, lehenengo aldiz joan garan bakotxean, eta baina flipatu dugu batez be, hemendik deko zuzen geusek eta hangoak desberdinet direnean orduen flipetan zu, ezta? Ostras, bitu hau, dana-danean desberdin edo kultura edo bizitzeko era eta holan. Eta, bueno, klaro, hortik, Inglaterratik, Alemania, Frantzia eta holako lekuetan, igual, hemengoagaz konparata, askoz be, parekatozun gehiago deko, landa be ikuste zuz desberdintasunek eta holan flipetan zu. Klaro, joan garanean, igual, beste kontinente batzutara, hori lo flipas a lo máximo. Edo Moskure. Edo Mosku. Bai. Mosku nizen zan, movida bat, eski hau guapo dago, Joan ginen, Niña Coyote eta Chico Tornado, Luma eta Belako, eta bertako sukaldari bet, dala gaur egun Ama Tolosa jatetxea dekona. Garai horretan ondino zeukan. Oin da sukaldari famatu bet, garai horretan ondino ez. Javi Jarza. Bueno, nik abizen ez dakit. Eta joan ginen orduen, 3 talde eta sukaldari bet, zezan movida bat española, ¿vale? Osea, yo que sé, Colegio Cervantes, inventate nabile, asmatu dut. Bai, pentsatu asmatu dutela. Vale, eta ginen danak euskaldunek. Osea, no había ahí ningún español. Bueno, eta joan ginen Moskure, kontzertu bi emon gendu zen. Bat garito baten, guapísimo gonzan, osea, super gente gitxi, baina, ez dakit, oso divertigarri gonzan. Baina beste movida zan, hori Instituto Cervantesena, fiesta española, en Mosku, eta egon ziren, egiten zeuri esan batzuk, bertako batzuk, klases de sevillanas, o no sé. Flamenco, eta... Flamenco, eta holan, orduen erakusketa bat, ez dakiz hostilako... Surrealista, Espainiako kriston bandera erraldoi bat. Hor erdien, mesedez, kendu aldugu, eta sartu zebrien kamerinoan, eta orduen logeratzen bazinen nonokatera tantzune argazki berderita esatzean. Eta orduen zan, sukaldari, tortilla de patatas taller bat iten bertako jenteantzako, eta gero 3 kontzertu euskaldunenak. Eta oso divertigarri gonzan eurekaz, Niña Coyote eta Lumagaz, oso ondo pasagendu negi izan, politzi izan zan bidaia. Eta lehen aipatu duzu euskaldurena eta guzti, ni Europara naiz asko joan jotzera, de hecho, apenas. Eta beti topatzen dituzu bai estatu mailan euskaldunak edo zintokitan berdina da, bai ez, igual. Ez que komentario hau askotan indu, eta baita mungiko non hor dagoela beti. Hori da? Baina munduko edo zin partetan. Exagerazio bat. Baina, a ver, osea, jode, Filipinasen, Korean, Japonen... Ez daude eskaldunik, Filipinas, Korean. Ez dugu topeo. Japonen eontzian, Tokio eontzian. Ba, gure gurasoak. Eta hortaz aparte bazan, joan ez batzen, zintzen hortik. Benar Mandaluniza, kompainia, bai, mugiko jente. Egida, mugikoak. Baietz ba? Eta Moskun eretan izan, Moskun norbait bazeola? Jodas, Moskun? Bai, Korean eta Filipinasen igualez. Baina beste guztietan, bai. Baina benetan, osea, ez dakit, Mexikon, Kolombian, Inglaterra, Moskun bai, garitoko kontzertuen. Baietz ba? Bai, osea, bueno. Baina, bakarrik falta jaku Korean eta Filipinasen. Baina beste guztietan, bai, Mexikon, bai. 5 minuten baten baditu honekin, agian baten bat, eta zaigula Filipinas. Atako da seguro, tio, bai. Eta... aigara behin eta berriz errepikatzen asko bidaiatu duzuela mundu, osea, Filipinasera joan bazarete ja, osea, kontsidatu daiteke mundu osora bidaiatzea bezala, así que hola esango dugu. Noizbait pentsatu duzu zuen ibilbidean zehar Euskal Herrian gehiago jo nahiko zenuketela edo beharko zenuketela euskal talde bat izan da edo? Bai, eta nik uste azkenengo diskoagaz hori ingendula, ez? Bai, nabaritu da igual aldaketa moduko bat horrekin. Bai, a ber, berez guke izan dugu, bueno, dekogu holan ezeren
parte eskara sentituten batzutan eta guztien parte. Bai musikalki, edo jarrera moduan beti esaten dugu, Krisek be esaten du beti oso punkiak garala mainstreamerako eta lar mainstream undergrounderantzako edo, ez? Beti gauz edonerena esten terreno baten. Eta hori, gero hizkuntzaren kontua be garaian eskendun pentsatu inglesez abestuko gendunik, edo garaian taldeak inglesez eskendun neuki beste igual euskeraz abesten referenterik. Zue baino lehen ez da egon euskal talderik zuena egiten zuen, osea, eske bueno, edo bai, hortik, baina igual gerorago apresiatzen dozuz, edo garaian igual ez zara konsiente, ze honak ziren hauek, edo ze ondo itxen. Ez dakit, beste kontu bateko zu, eta holan jarraitu gendun, eta horrek, moten deu, ate asko irikitzen dut zuzela inglesez abesteak, eta, bueno, ez da, holan, ze, estatu mailan, azkenean, eta nik ulertzen dut, gehiago empatizatzen zu, generazionala izango da besti bat zure hizkuntzan bada, ez? Orduan, bueno, bai, baino izan lehi. Bueno, eta sin más, kontua da ez da negarri egiter, erren edo, baina nahi gendula, igertzen gendula, igual nik beste talde bat izan da, eta hain ondo pasatzen Euskal Herrian jota, eta publiko hain beroa, eta hain gertukoa izate, belako gazbe nahi dut hau, eta gure dut, ez dakit, guk zelan itzen dugu bizimodua, ze jente gazitzen dugu bizimodua, gure dut, gure lagunen artean eta jotzea, bai, gu eskauz, festival askotan jo dugu, eta ez dakit, gure sare soziala, gure ingurua, ez da festivaleroa, gaztetxeroa da. Zagitik ez dugu joko hor. Igual hasikeran pastan jakun be bai, lehen komentatu momentu baten, zuk Martin, igual hasi ginen garai horretan esan entzuten guk egiten genduen musika mota horren beste, gure inguruan, gurotesan, gure zirkulan edo, gure adineko jenteak Euskal Herrian eta holan. Orduen, ni akortanaz, hasikeran joten gendunean, Euskal Herrien batez be Bizkaian, nire lagunek esaten zuten, eske hacéis una música rara, no? Eta gogoratzen az Donostin joten gendunean publiko gehiago egiten gendun, ze igual donostiarrak ziren los modernos, no? Eta hiriburutan, bai. Eta gaur egun ikusten dut aldatu dela asko eta entzuten dela musika mota asko, desberdin asko, badauz modak eta hori, baina gaur egun, ez dakin sentsazioa da, gazteen artean gazteak direla, zabalagoak edo, abaniko zabalagoa dekie musika entzuteko momentuen edo, eta ikusten dut, jentea joaten kontzertu ikusten gaztetzetan edo salatan eta holan, igual nik ez neuen ikusten nire inguruen garai horretan. Eta igual horrek be laguntzen deu edo zein estiloko talde bat analizetea joten gaztetxe baten edo sala baten edo Euskal Herritik, eta publiko eukinde, publiko bardine, estilo desberdinetan. Liaina zapur bete, venga, kealot. Ez, baina agian ulertzekoa da, sentitzen duzuen edo sentitu izan duzuena pentsatuz Euskal talde bat gara eta agian ez du behar bezain beste jotzen Euskal Herrian, baina gero erreparatzen baduzu gaur egun dagoen musika repertorio Euskal Herrian, nik uste dut nabaritu dezakezuela zuek ere izan duzuen oi hartzuna Euskal Herrian naiz eta urtetan zehar, agian kanpora gehiago joan, baina ikusi besterik ez da egin behar mungian dagona. Gero entzungo dugun Mirotz taldea adibidez badu zuen esango nuke influentzia nabari bat, Iruñan gugeu edo beste asko, gero nik uste dut esaten genuen again, 5 urte barru egoten garenean hitz egiten lasai guztionen inguran, ez edo zuek konturatu zarete imaginatzen dut Euskal Herrian izan duzuen eragina eta igual ez dakit, baino azken urteetan igual gehiago entzun da ere belako Euskal Herrian hasieran baino. Horregatik, hemen jotzagatik, agian zuek bezalako beste talde batzuk daudelako eta zuek aldarrikatu dituztelako, esan ez, belako zezer da guretzat, bai. Ez que 10-15 urteetan zenbat aldatu dan. Musika Euskal Herrian, baino gaztetxetan, herriko festetan, edo
Euskal Herriko eventu hola honditan, ez? Iruditzen zaitala, oain gaztetxe baten dokoz ikustea proiektu elektroniko bat, autotunekin edo bokoderrekin ez dakiz, eta oain dela 15 urte, pues, trompeta talde bat ikusten zenuen, ez? Sin desmerecer, baina aldatu inda pila bat, oida. Ez que indarrean zegoen musika 2013an etzen, osea, bai zegoen berri txarrak, claramente, zuekin ere, pues, antzekotasun zozerdokana betagarrik ez daukazurik. Ez dinot garai horretan. Baina bai, garai horretan hori zegoen, eta zesatek, eta esakeitan, eta... Bai, esian taulako taldeak, eta denak dakigu ze festa montatu olako taldeak, eta denak egon geha kalimotxoatekin, edozein txosnatan, eta ondo pasatzen, baina aldatu indala, argi da. Garaian Delorean eta guazan apur bat gu baino aurretik hasi zirenak, eta inglesez beha besten, eta igual guretzako baziren erdi hori apur bat referente. Baina horiek zarautzeko dira, ez? Barcelonagoak. Bai, gogoratzen azganera Delorean etorri zala moiko jaietara joten, eta gu justo hasi barri ginen belako gaz. Gogoratzen zala, Josu? Hor ferialean, txosnatan. Eta, ke guapotu. Baina aurei nik uste pasatzitzeela, begual guri pasatzitzeeguna, igual inkluso gehiago, niguatzen naiz We Are Standard ikusten UAS izan baino lehen alegiko festetan, eta nita pare bat geuden oso emozionatuta, baina jendea, geho beste taldea etortzezan, eta bustok. Ez que da flipantea. Bai. Eta guk ere badaukagu olako anekdotaren batez, jotzen kontzerturen baten, eta gu jotzen, eta jendea hola pixkat flipat, eta etorri beste talde bat, eta por encima, Jode, hori gertatu izagun guri adibidez duela ezer, non izan zen, Ilurretan. Vale. Jo genuen Googlenik, eta jendea bazegoen, baina super chill, osea, mega chill, gozatzen, baina batean sartu zen Dinamita, Iruñako, Dinamita ez, hostia, Against You, Iruñako talde bat, hola, street punk edo hoi egiten dutenak. Vale. Bengalas. Primera fila a tope kantatzen, baina, osea, gure entzuleak, osea, egintzukoak dira gu baino helduagoak, eta gure publikoa zen haiena baino helduagoa ere, osea, osea, zen flipantea, ze indarra daukaten talde batzuk hor jende animatzeko, eta bai. Bueno, eta zuek esango nuke baita ere egiten duzuela hori, ez dakit lehen esan duzuna, pues, jende gutxiago zegoela edo lasaiago zegoela, baina zuek ere animatzen duzu desente publikoa, igual ez, saiatzea. Bai, osea, segun Josuk zelako gune dekon, eske Josu da barregarriena. Pizka. Josuk... Ez, lengi hau, ez dakit, onja helduagoak gara, eta besti serioak dekuz. Bueno. Lehen itxen den genuen tuntzizga asko, eta karo. Juego Tronos ikutxizu? Ez, tío, ez. Bueno, da momentu baten personajetek iteun nola hola besokin gora, eta de repente hildako gora. Josuk habilidade hori dauka, kontzertu, Josu nahi badu. Ja, sí, estoy de bai. Puños arriba, eta jendea dortzen da gora. Bai, pello reparaz, a ver, adi, Zeu zer, dino irekasteko baekot. Entzungo du abestitxo bat, lehen entzun dugu Black Country New Road, hori da, lehen hori entzun dugu Black Country New Road, eta orain RMCC.
Eta ja bukatzeko bi galderatxo botako dizkizuet, lehenengo tristeagoa dena, eta gero bukatuko dugu beti bezala alai, bale? Kontzertu da modun, este? Oida. Honena amaierarako. Bai, oida. Tope. Amaieran beti bukatu behar da, besti hoberenekin, jendeak ere setitzeko zerbaiterako pena merezi izan duela, ona etortzea. Beraz, lehenengo galdetuko nahi dizuet, ja, bueltatuz pixka bat bira, bidaien arira. Bai. Ea noizbait sentitu duzuen Filipinasen zaudetenean herri mina. Boa, beti. Esan nahi dut, jode, zein nahi hemen, meikagoen dio, ez dakit zein izan den zuen bira luzeena denboraz, ez dakit olako hilabetekoak botatzen dituzuen. Behin ingen eta nik uste dute hori, ez dugula gehiago izan gure, herrimin gehiagi bai sentitzen gendulako, eta bai, nekatu egia da, ez egunerokotasunean bai jotzea eta hori, baizik eta hori, etxetik kanpo egotea, leku desberdinetan loitzea, eta ez dakit, erra itzen deu, osea... Bai, egunero hiri barri bet, ez dizare bai. Eta guk, ez dakit, musikalki edo danadakoa, bai, guk belakok badekogu ezaugarri onon bat, eta arrotasunez esan genkena da, familia bat garala, eta ia 15 urte dara guzela alkarregaz, eta hori da jagon eta zaindu gure dugun gauzarik, bai, bereziena. Ez da gauza makala hori, 15 urte zegotea eta indarrarekin jarraitzea. Nire gomendioa da, jirak aste bikoak gehienez. Da, perfecto. Eserretako gure artean berez. Bai, ja, astebururo kontzertuak izateak ja erretzen du, ez dakin noren etxean. Hoteletan egoteak, imaginatzen dut ere asko nekatzen duela, eta noiz behinka bai, eta nekatzen du ere, baina eta beste batzuen etxean egotea ere nekatzen du pila bat, eta batez ere hori da faltan botatzen dena, esango nuke. Ez? Bai. Baina niri pastainate jirangoa zenean geroteko herrimin hori, baina herrien hauenean denporazko jirabarik jira mina. Hombre, bai, kontrako ere, ni hori etxe bertan nago ja, osea, kontzertuak usteko irrikitan, baina badakit ja denbora bat barru bueltatuko zaidala. Ikusten ditudanan kontzertuak astebururo horregon ordez, jotzen egon ordez, ja esango mekagoen dio. Bai. Etengabeko birak 2 astekoak izan behar dira, eta gero bira ja diska bat aurkeztuz, urte pasa, askoz jota esango nuke, ja bestela erotzen zarelako nik uste dute. Bai. Eta bukatzeko, esan dituzuen bezala alai, konten, polit, zein izan den zuen bira bateko oroitzapenik politena edo zein izan den toki politena bizitatu duzuela eta esan, joder, ez ona etorriko nintzateke bizitzera, herrimina sentitzen baduzue, imaginatzen dut Mugian eta Tolosan gustora zaudetela, Tolosan bizitzara, ez da? Tolosan bizitzen naiz bai, pozik. Zein da hola gustatu zaizuen tokirik politena? Eske bat aukeratzea ez da erresa, gatza da, baina nik ustot, eske, klaro, segun galdetzen dozun hau, galdetu emetik eta urte batera edo pasan urtean, igual erantzune da, desberdina da, baina ontsen momentuen, azkenengo segon garanean Mexikon, konturatu nintzen, Mexikora noan bakotxean, ie urtero joan gara, 2016an joan ginen lehengoz, eta ie urtero, eta konturatu naz, beti nauela irrikitan osta bere joateko Mexikora. Orduan esango neke, Mexikotik ingo dugu zen bidaiak izango direla nire gogokoenak. Bebai, han laguneteko guz, ez dakite jentea, el buen rollo... Kristona da, bai. Jo, banik hori edo Inglaterrako azkena, baino bai izango dela nik uste oitako bat. Izan dela 2025 hasieran martxon, ez? Lehenengo Inglaterra eta Mexikora. Igual, egon ginelako baita urte bat edo gehiegi bidaiatu gabe, eta estatu mailan eta berezeki Euskal Herrian jota nahi genuna egiten, baino ez dakit ze kutsu berezia izan duten bereziki Inglaterran onge igual, ez dakit, indugu 10 bira, onge 10-12 aldiz, eta oso desberdina denak. Batutan izan da, junda etorri, bestutan Inglaterra jun geho beste herri dalde bat juta, bestetan
teloneaten ez dakizte Ja. talde zar. Inglaterran niri uste dainatena da, beti guazela trenez. Bai, baino... bai, Eurotunela gurutzatuz, ara. Ez. Bertan, bertan mogitu. Vale. Ba, azkeneko honek eukizun puntu bat de, ez dakit, gerore guk, belako aurten egon gehala, ba, paroi moduko baten, pentsatzeko asko, eta igual, pues, para echar de menos baita pixkat, eta azkeneko aldin, Inglaterran geundela, Manchesterren, pub baten, Guinness batekin, es que no puede ser más de... O sea, ez dakit, bai, pero más de cajón, de que cliché, total. Eta egin duzu Guinnessaren jolasan, ni deskurritu dela gutxi, super gutxi. Bai, justo trago letretan. bat, bai, Niriko zet, medide hartute, Bai. perfecto. Maestro de hori Guinness. Glasgow nindot nik lehengoz. Bai. Nik zurek sagaz bai. irlandesa da Loren Hori, berak esan zen duela berak lehengoz. erakutsi osten. Ke guapo. Bai. Ba, horre ontzian momentu pare bat, hola, de, eske bueltatu inbardeu. Eta honekin segitu inbardeu, ez? Dakit, netzako izan zen, como de, eske hau nahi dut. Ontxe akordan hasi zarenean Inglaterrako gaz lander, gira bat egon zala oso politxe eta berez izen zala, Alemanitekin genduna Fem Rebellion eukan izena. Eta ginen lau talde, leku desberdinetakoak, batu ginenak bertan, gira batiteko Alemaniatik, autobus baten, leku autogestionatuetan, eta bertan iten gendun lo, eta tratu izen zan superpolitxe, eta gure artean ingendun harremana bebai. Orduen igual, gira moduen, horregaz lotzen az. Leku egaz, edo, bai, Mexikoaz. Eta ze guai, trenean bidaiatzea bai, eske lehen esan duzu, egazkinek tal, eta esan dut, egazkinek gorroto dugu. Osea, eske trena, eta eske nik imaginatzen dut Ingalaterra, Eskozia, Gales, eta Irlanda, olako toki superleun bat, dena soroz beteta etxetxoak horre, eta nik imaginatzen dut horrela trenean bidaiatzea, eta ostia, pelikula batan egongo bagina bezala. Mind the Gap, eta venga, trenera. Ze guai. Ze, itxiko dugu ja saioa, edo ez dut ulertu Mind the Gap hori barkatu. Aizarete irri egiten, baina ez dut ulertu. Vale, daztuen mogu. Metroan jartzen debena, Mind the Gap. Ia da. Between the train and the platform. Ahotsa betek esatu, Mind the Gap. Between the train and the platform. Beti esaten dugu, abotz batek. Beti. Eta gauze barregarririk, bai. Ez da barregarririk. Ba, Mind the Gap. Gozatu duzue, Chris Igor, saioaz. Bai, ongi. Ba, itxiko dugu ja saioa, lehen aipatu dugun Mirotz taldearekin, duela gutxi atera zutela haien lehenengo lantxoa, así que guazen entzutera egun sentiari. Ale, agur ekipo. Agur.